Esan bezala, Jon Napal dugu gaur, gurean, Urdazubiko kontrabandisten lasterketari buruz hitz egiteko. Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi. Batera. Bai. Bueno, zuek ja asteburu hontan duzue Urdazubiko lasterketa hau, ez? Bai, hoixe, ja larun bat gauean eta igandea goizean. Dagoekin. Baditu berezitasun asko, ez? Osea, ez da edozein mendi lasterketa bezala. Guretzat berezia da, guk antolatzen dugulako, baina horretaz aparte, pixkat bitxitasun bat eskaini nahi genuen, eta horregatik erabaki genuen larun bat gauean, gaueko ibilbide bat sortzea, Urdazubiko kontrabandisten lasterketan lehenengo ekitaldietan pixkat omenaldia egiteko beraiei, eta gero ja bigarren egunean, ibilbidea luzatu egin dugu 22 kilometro lortu arte. Eta larun bat gauekoa egiten duzue horrela, duela 18 urte egin zen ibilbide bera errepikatuz edo? Oso antzekoa, oso antzekoa. Saiatu gara, jendearekin hitz egin dugu, lehen lasterketa antolatu zutenekin, eta gutxi gora bera esan digute zen olako bidea zen, aldaketak egin ditugu gure ustez ikusgarriagoa egiteko. Eta, hau da lehenengo aldia egiten dugun olako lasterketa bat, ea jendeari gustatzen zaien. Eta 18 urte hauetan, joan da aldatzen urtero, ala nola izan da kontua? Urtero ez, hasieran hori bilbidea 10 kilometro gutxiko gora bera zituen, eta gero ja, uste dut, 5-6 urte pasa eta gero, luzatu egin zela 17 kilometro lortu arte, eta urte askotan zehar 17 kilometro horietan ibilbidea beti berdina izan da, baina aurten erabaki dugu pixkat bueltatxo bat ematea ibilbideari, eta luzatu egin dugu, bide berriak ireki egin ditugu, eta gero baita ere gaueko ibilbidea sortu dugu. Eta lehen ez zen gauez egiten? Ez. Hori da, aurten izango da lehenengo aldia? Aurten izango da lehenengo aldia. Eta momentuz zer nolako harrera ari da izaten? Jendea apuntatzen ari da? Bai, guretzat pixkat. Miresgarria izan da, partaide gehiago apuntatu dira motzera, luzera baino. Eta ez zenuten espero? Ez, orokorrean mendi lasterketetan jendeak are eta kilometro gehiago, ordun eta hobe, eta jende gehiago apuntatzen daki lasterketa horietara, baina kasu honetan aldrebes izan da. Ditugu uste dut 80 gutxi gora bera partaide motzan, eta antzekoa luzean, baina partaide gutxiko luzean. Eta badago biak egingo dituen? Bai, badaude oraingoz uste dut 10-12 pertsona, biak egingo ditu, bi ibilbideak egingo dituztenak. Nik horietako bat izango naiz. Ni azkena izango naiz beti, zintak hartzen joango naiz, eta seinaleak kentzen, eta holako gauzak egiten, eta beti azken partaidearekin, berarekin joango naiz. Eta parte hartuko duen jende gehiena, zer da, zonaldekoa, ala badator ere beste tokitatik, adibidez, Frantzia aldetik? Frantzia aldetik badatoz partaide batzuk, Iruñetik, gure lagunak diren partaide asko datoz, Errioxatik ere badatoz, Gipuzkoatik, eta gero, Erratzu, Urdazubi, Elizondo, olako gertuko herrietatik baita ere partaide asko datoz. Eta hau, lasterketa hau sortu zen hori omenaldi bezala, ez? Kontrabandistei, edo kontrabandoa gogorarazteko, ez? Garai horiek. Eta beraz, badu ere balio historikoa, ez? Suposatzen dut. Bai, pixkat bai, horretaz aparte, omenaldia historikoagoa egiteko, hasieratik partaide guztiak zaku batekin irteten dira, lehenengo 800 metroak zakua hutsik doa, ez du pixatzen. Zaku bat hutsik? Bai, zakua hutsik doa, ez du pixatzen, pixkat simbolikoa den. Gero 500-600 metro horiek pasata uzten dute, bide osoa egiten dute eta amaiera iritsi baino 200 metro lehenago, berriz zakuak hartzen dituzte eta amaiera gurutzaten dute zakuekin. Pixkat, hori, kontrabandisten mundua ikuskatzeko edo omenaldia egiteko. Eta suposatzen dut, Urdazubiko herritarrentzat ere berezia izango dela eguna.
Bai, kriston giroa izaten omen da beti. Beno, orain arte maiatzan egiten zen egun hau, festen egun batean, baina beno baita ere, hori beste aldaketa txiki bat izan da, pixkat, basoa politagoa dago, gero maiatzan ere lasterketa pila zeuden, eta oso zaila zen egun libre bat aurkitzea edo beste lasterketa batekin ez talka egitea, eta horregatik erabaki genuen urrira pasa, lasterketa gutxiago daude, basoa askoz politagoa dago, eta eguraldia ere hobea da, edo hobea izaten omen da. Ea zorte dugun eta euria ez duen egiten. Eta ibilbidea nolakoa da, esan nahi dut? Pasatzen da, muga gurutzatzen du, ala... Ez, ibilbide osoa Nafarroan bertan gurutzen dugu. Ibilbide guztiak Baztan herrialdetik eta Sareta zonaldetik badoa. Eta jendea hurbiltzen da ikustera mendira? Bai, lasterketa berez Urdazzubiren inguruan gurutzen da, eta Urdazzubitik bertatik ere partaideak ikusten aldira, Urdazzubian bertan herrian, baina horretaz aparte badago mendi tontor bat, eta herritik ikusten alda nola partaideak igotzen duten, oso polita izango da. Nire ustetan gauekoa herrian dauden ikusleentzat, ikustea hori guztiak joango dira frontal batekin, gauez, eta maldan gora ikustea partaide guztiak, maldan bera ikustea, gero noski, nahi duenak mendiera joaten alda partaide guztiak ikustera, ez dago arazorik. Dena den ez da edo norentzako, ez? Gauez menditik korrika ibiltzea. Beno, esperientzi berri bat izan daiteke askorentzat, eta esan behar da gauez korrika egitea, erabat ezberdina dela, ez daukaz zer ikusirik. Agian egoten altzara bide horretan egun aldiz, beti egunez, eta joaten zaren lehenengo aldian, gauez joaten zaren lehenengo aldian, ez duzu deus ezagutzen eta erabat ezberdina iruditzen zaizu. Eta gero badaude sariak horrela lehenengoentzat? Osotara 22 sari izango dira. Bai. Lasterketa luzeko 3 lehenengo gizonezkoei, emakumezkoei, gero baita ere eradetuei edo ezakit. Bai, ezakit, adin batetik gorako. Bai, 40 urtetik gorazko partaideentzat baita ere, herriko lehenengo mutilari eta lehenengo neskari baita, eta gero motzan, berdin, lehenengo 3ei, bai gizon zein emakume, 40 urtetik gorako lehenengo partaide gizonezkoari eta emakumezkoari, herriko lehenengo gizonari, herriko lehenengo emakumeari, eta gero bi neurritan parte hartzen duten guztientzat, badago beste sari bat, lehenengo gizonezko eta lehenengo emakumezkoarentzat. Osotara 22 sari. Batzuk sari ekonomikoa izan dute, beste batzuk sariren bat izan dute, baina Eta noiz tarte apuntatu daiteke? Orain apuntatu daiteke, ala ja pasa? Ja, atzoia justu bukatu zen epea, moztu izan behar genuen seguruak eta dena ongi izateko. Eta aurreko urteekin konparatuz, jende gehiago apuntatu da urten, ala mantendu da gutxi gara bera? Kontutan izan da berrikuntzak egin dituzuela? Berrikuntzak egin ditugu, ez genuen hainbeste jende espero, egia esan. Pasaren urteetan gutxi gora bera 70 partaide hartzen zuten parte, eta aurten ja lasterketa bakoitzean 80 inguru ditugu. Beraz, bikoitza eta pixkat gehiago, oso pozik, nire partetik. Eta ibilbidea egiteko orduan, adibidez, kontutan izan duzue kontrabandista moduan aritzen zirenen edo kontakizunak edo halako zerbait? Saiatu gara, baina noski, kontutan izan behar da, ibilbide horiek Espainia edo Nafarroa eta Frantzia lotzen zutela, eta hori lortu beharreko baimenak oso zailak direla, Frantzian eskatu behar genituen baimenak, hemen eskatu baimenak, bi herrialdeen artean nolabaiteko harremanak sortu eta oso zaila zen. Orduan, bide guztia, bidezkak bilatu ditugu, oso itxiak zirenak garbitu ditugu, baina berez bidezkak dira, ziur kontrabandistak erabiliak izan zirela, baina gaur egun ez dakigu erabiliko zituzten edo ez.
Eta adibidez, esan duzu baimenak lortzea oso zaila dela, baina egia da adibidez mugaz bestalde saran ere antolatzen dutela kontrabandismoaren inguruko lasterketa bat. Hoixe, beraz, herri hauetan badago nolabaiteko ohitura, edo? Bai, badago. Gainera, herrialdean herri saretan, badago kontrabandistaren inguruan, badago nolabaiteko kontakizunak, eta jendea onartzen du hori izan zela, eta gaur egun pixkat omenaldia egiten zaie bertako edo garai horietako kontrabandistei. Eta onartuta dago egin zela, eta lasterketekin omenaldia egiten zaie. Eta prestakuntzan herriko jendeak ere parte hartzen du adibidez? Bai. Osea, gure kasuan lasterketa berak antolatzaileak esportmannez gara, baina horretaz aparte Urdazubiko gazteria eskatu zigun laguntza, beraiek parte hartzen dute, eta Urdazubiko udaletxeak ere parte hartzen du, beraiek gabe ezingo genuke lasterketa aurrera eraman. Eta etorkizunera begira, mantenduko duzu ez, lasterketa hau? Gure partez bai, noski, gustora egingo genuke. Urtero eta berrikuntza gehiago sortuz, urtero, ibilbideak luzatuz, eta partaidear eta gehiago hartzen baldin baute, hobe. Geroz eta luzeagoak nahi duzu. Bai. Ideiak baitugu, ea noizbait lortzen aldugun maratoi bat egitea, baina Beraz, pixkanaka. Pixkanaka batez ere, pixkanaka. Baina behintzat ilusioa hor duzu? Ilusioa bai asko daukagu, eta batez ere, hori, jendeari gustatzea, espero dugu berrikuntza guzti hauek, eta pixkanaka partaideak gehiago parte hartzea, modu horretan lasterketa haundi bat lortu arte. Osongi, ezakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo besterik gabe? Hori, eskerrak eman Urdazubiko gazteriari, Urdazubiko udaletxeari, zuei, xapaten ez da. Eta deus gutxi, hurbildu nahi duen jende guztiari, animatzera, eta batez ere, giro ona izango dugula eta oso ongi pasako dugula. Eta polita izango dela ikusteko. Batez ere polita izango dela, ikusgarria. Oso ongi, mila esker, zuei zuri ona etortzeagatik, eta guztia primeran, joan dadila. Bale, mila esker.